Eixe da. Bueno, baina gaur, nik esan gure utzuet. Oso pozik nau. Bai, oso pozik nau. Kotxe barrixe dauket. Bai, pasada bada. Osa, kotxe barrixa da pasada bat. Argixek bakarrik pizten die, GPS dauko, berba ikenduzti, inglesez. Osa, manos libresa. Osa, nau super pozik. Eta batez be nau oso pozik. Oso pozik nau. 4 urtien ez totelako iteu bide pasau bidean. A ber, zuik etzarie oso nervioso jarten eta nerviosa iteu bide pasau bide zuen bakoitzien, Elena? Oso, ez da? Oso. Ni, oza, iteubeko garajeko atea hurrien jarten hazen nien. Zain. A ber, niri txandien oiztoketa jaten, baina izerditzen aztena. Osa, gura udot dentistia, benetan, edo urologua, benetan, Benetan, izerdi baten, batez be eskutatik. Eta nire helburu bakarra da, garaje hori alderik alde, alik eta azkarren pasatzia. Eta zure urduritasunaren momenturik gorenien zazenien, bapatien ikusten dozu iteubeko mekanikua. Bueno, bien, vale, beka, nire txanda da. Pumba, lehengoak azartzia, kalau kotxia. Primera sartuta euketzun eta enbragi esoltau dozu, eta kalau injatzu, eta zaten dozu, bueno, berdin da, kepa, venga, igual dutzo, venga, arrankau berriro, punta, berriro, barrurutza, banoie, eta behiketa utzezu mekanikuei, eta zuk badakitzu igual zure urduritasunagatik dala, baina zuk keinoa ikuste utzezu. Eta zaten dozu, bueno, berdin da, venga, aurrera, banoie barrura, eta pum, garajien sartzezara. Bueno, iteu bien garajien sartzezaren momentuen, emuten dauzuk, gidabaimena aterateko inbertiru dozun diru guztiak ez dauela ezertarako baldixo. Eta niri kostauin jaten gidabaimen, diru asko inbertiru nauen, gidabaimena aterateko torpie izenaz beti oso torpie. Boixe, emuten dau ez dauela ezertarako baldixo, dana azten jatzu. Ta aparte, iteubeko mekanikuak, a ber, alai xak be estia izeten normalien. Ez, egoten diolako karpetatxo batekin, eta ni oso urduri jartenaz. Karpetatxo batekin, ez daude asko begixetara begiratzen zatut, haupa, egunon. Eta zu, bai, haupa, egunon. Eta azten da kotxien inguruan bueltaka bere karpetatxo horrekin, lehoi bat bere harrapakinan inguruan bueltaka dabilen moduen, eta zuzaz kotxe barruen tenso. Oso tenso. Eta ikusten duzu iteuekoa, pimpan. Eta zu oso nervioso eta bapatien azte gatzu. Bale, venga, argixak. Cruces, eta zu cruces. Largak. Antiniblas. Intermitentia, eskerrekua. Beste eskerra. Eskuma. A ber, emergentziakuak. Eske, emuten dau, egunean behinen jolasten zabitzela, eta zure integridade fizikoa arriskuen dauela, akatzen bat iken baldin badozu. Baina, bueno, alako baten pasatzen dozu argixen asunto hori, eta heltzen da niri iteu bien bilur geixen emuten duzten momentua. Eta da, mekanikua azpiko pixu hortara sartzen da nien. Zulo hortan. Zuk ikusten ez dozun zulo hortan sartzen da nien. Eta azte jatzu esaten, bien, punto muerto, askatu frenue eta emun esku frenue. Eta zuk, ze altabo sortatik ez da zeben zuten, eta ez da teutzu. Punto muerto, askatu frenue eta emun esku frenue. Eta zuk, esku frenue zelan emuten da, hiru pedaletatik zein da frenua, eta ze hostia da punto muertua. Baina halako baten azertatzen dozu, emute utzazu da nahi, eta nik ez dakit mekanikuak horra azpixen zeiken dauen, baina zu kotxe barron azten zara. Eta, bueno, saiatze zara normaltasun bat jarten, eta esaten duzu, bueno, hementxe, radixue jarrikot igual, eta esaten duzu, begiratzen duzu aldameneko kalera, eta ikusten duzu aldameneko kotxekua, Eta esaten duzu, bueno, danok igualgaz. Danok igualgaz. Eta bapatien esaten duzu, altaboz horretatik esaten duzu, erain volantia! Eta zu horrazten zara, fuerti hau ezautzut, fuerte, esaten duzu, bueno, hostia! A ber, ez dakigu goxo berbaiken, ez dakit lasai, azarretu barik, ez dakit jator, sensibilidade apur batekin, emozionalidade apur batekin. A ber, ni badakit, ez daugarri guzti honeik, ez diela ITV-ko mekaniko baten estereotipuan barruen sartzen. Baina zu, igual estereotipo horreik apurtzeko ordue beldu da, ez? Muxo hundi bat, ITV-ko mekaniko guztiei. Eskerrik asko!